Kaixo, Imanol Estevez naiz, Euskadi Basque Country Murias taldeko txirrindularia, eta bideo egiten ari naiz euskararen erabilera aldarrikatzeko. Euskalduna naiz eta euskararen alde nago. Euskara hizkuntza erabilia eta bizia izatea nahi du. Euskara indartsu eta sendoa nahi dudalako. Guztion hizkuntza delako. Gure laguntza behar duelako. Urratsak ematen jarraitu nahi dugulako. Egunero egin behar dugu euskararen eguna. Guztion hizkuntza delako, eta gure beharra duelako, ni ere euskararen alde. Yo también estoy a favor del euskera. Ni ere euskararen alde dago. Ni ere euskararen alde. Ni ere euskararen alde nago. Ni ere euskararen alde. Ni ere euskararen alde. Ni ere euskararen alde. Ni ere euskararen alde. Gu ere euskararen alde. Ni ere euskararen alde.